edo instituzionalizazioak eta eraiki diren instituzionalizazioaren inguruan eraiki diren praxi ekonomikoak, sozialak, akademikoak, mediatikoak, teknologikoak eta hori guztiak ekarri dutela nolabait ere euskal lurraldetasuna ukatzea. Hori oso kategorikoan esango dut, garbi geratu dadin euskal lurraldetasuna gatazka eremu bat dela eta Euskal Herria desprogramatu nahi duten elementuek aplikatu egiten dutela. Dugun lurraldea dugu, hau da, Atlantikoaren ertzean, egian, peninsula eta kontinentearen arteko pasabide natural bitatik batean, eta horrek, nolabait ere, jartzen gaitu, ba, bai munduarekiko harreman modu batean, eta bai gure arteko beste harreman modu batean. Eta hemen bigarren ideia lurraldetasunari dagokionez. Gure lurraldea koherentea da. Gure lurraldeak badu berezko koherentzia bat. Eztabaidatu daiteke gehiago edo gutxiago eta galde dezake enkarterrietako batek bere lurraldeak ez duen koherentziarik Burgos edo auzoko bailararekin. Noski baduena. Baina euskal lurraldetasunak badu koherentzia makro bat alde horretatik. Eta zer esan nahi dut koherentzia makro bat daukala? Ba, hain zuzen ere, itsasoa daukan lokoan dauka, elikagaiak ekoizteko eremurik onenak dauzkan lekuan dauzka, eta horrek besterik gabe ekarri du elikagaiak, hemengo zerak, laborariak industrialak izan dira. Ez dira izan laborari autarkikoak bere buruari jaten emateko. Ez, Nafarroako eta Arabako zelaiek ekoitzi dute Europari jaten emateko. Eta beraz, itsasoa behar izan dute. Eta horrela, ba, nahi baduzue jo dezakegu, Arditurriko meaterietara, itsasoaren harremana, bertako ekoizpena, itsasoa mundu. Ardego lurraldetasun ukatuak, dakar antolaketa zentrifugo bat. Koherentzia eta osagarritasunaren kontrakoa. Baina horren ondoan, esan behar dut, erabaki asko ere gure esku daudela. Lurraldetasun ukatu bat sufritzen dugu, baina batzutan, gu geu gara, lurraldetasun ukatu hori, ukazio hori araberritzen edo berritzen duguna. Forma instituzionalak bilatuz, naturala den harreman bat, onetxia izateko gure herrian. Ta naturala zer da, elkarrekin ikastea, elkarrekin lan egitea, elkarrekin elkarteak osatzea, elkarrekin eztabaidatzea eta elkarrekin ados jartzea. Euskal lurraldetasun emankor bat eraikitzeko formulak. Noski, horrek badakar Nafarroako lurraldetasunaren erabateko transformazioa. Ze, nolabait ere Pirineo muturretik Zangotzan bera Erriberaraino eta Segi Ebro ibaian gora Kanpezuraino, hori guztia ustutzen ari da. Indikadoreak oso txarra dira, zahartzea, ustutzeak eta bar. Claro, ez da ustutzearen salaketa. Ez da hori planifikatua dela. Alegia, produzio indarrak ekartzen ditugu Iruñara, erosten dute etxea nire nik eraikitako etxea, lan egiten dute zure enpresan, eta zure enpresa eraikitzen dugu nire anaiaren baratzan. Eta horrek badakar Nafarroa garaiaren eraldaketa erabateko bat. Baina ez da Nafarroa garaian bakarrik gertatzen ari. Ipar Euskal Herrian, eta izuzenen Ipar Euskal Herrian dagoen debatea da, instituzionalizazioa, bai zertarako, kostaldean bizi diren frantsesek erabakitzeko Nafarroa berean errepide bat egin behar dela Mauleti barrena ez dakin ora joateko eta kontxo, eta zergatik erabaki dezaket, eh? 200.000 lagun bizi dira eta Nafarroa berean 30.000. Orduan, guzti horretan lurralde aldatzen ari da hainbat planifikazioaren eraginez eta euskal lurraldetasunak zentzua daukanak zentzua handi bat dauka eta osagarritasun horretan osagarritasunak zentzua dauka lurraldea bizi den bitartean, lurraldeak bizitzari uzten dionean, hau da, bihurtzen garenean, munduari irekitako nodo bat itsaso zabal horretan, Bilbok bihurtu nahi duen bezalakoa, galtzen du zentzu guztia. Orduan, hor kontuz ibili behar dugu guztiz. Lurraldetasuna fisikoa da eta dinamikoa ere bada. Nukleoak, biztanleria, bere kultura aberastasuna, bere divergentziak, lurralde divergentziak dituelako da. Baina hori aldatzen baduzu, zaharrez betetzen baduzu, Ebro arroa osoa, eta mendialde osoa, eta jartzen dituzu gazte guztiak laulekutan, 24 ordu lan egiten dabar, gero bidaltzeko zahartzen direnean, Benidorrera, hor ez dago
logika, lurralde herri logikarik. Badago lurralde logika, ez dago herri logikarik.